kazetaria da, ia gehienetan, denbora gehienetan paso du politika zailan, Euskal Herriko politika zailan, beste dut batzuk egizitut bere garaian, azken urteetan, beste lankideko batera politika zailan gero. Eta abuztuaren erdialden, komentatu dut berarekin igurekeko, bera idea izan zegera, inguruak ibarren horren inguruan, da zegera batzu zer horren. Gure etxan oso astu garria da idearekin batean, zer gero idearekin batera enkargoa itzultzen dugu berari, gumera baten moduan, eta neko eskarren nuen inguru hau egiten. Horrentxe bukatu du, buru belarri aritu da, txederik hartu gabe plantak esaten du bezala, benetan ala izan da, eta eskarrak manezkiogu ingurua hartzeko Geureteko kargua lan hartu dako, eta baita ere, denbora harrako batean, ingurua idatzi dako, guretzat garritzetxoa zen dutango baino, durango baino bera bat ingurua. Eta, ia dizeskarrak, gureteatik, gero horren egoeran azkar eta lantxuan egiten